Lasarte horia bihurtzen ari da euskararen biziberritze prozesuan referente ezinbestekoa. Bidegile, egitasmo berri asko gauzatu ditu, kapaz izan da lankidetza sendo eraikitzeko euskararen alde, eta horren emaitza biztakoa dira, eta 5 urtean datu soziolinguistikoak irauli egin ditu Lasarte horiak. Hizkuntza ohituratan ezinbestekoa da hizkuntza ohitura aldatu nahi baldin baditugu lehenengo hori esplizitatzea eta esplizitatzetik eduki ditzakegun hizkuntzaren inguruan eduki ditzakegun gatazkak esplizitatu eta gero konponbideak bilatzea da elementu garrantzitsua. Gertatu daiteke bat euskeraz oso gai izatea eta beste bat gutxiago izatea. Konponbidea nun egon daiteke, nik zuri euskeraz hitzengo dizut, zuk egidazu niri erderaz, baina jakinda ulertzen dauzula. Egin dezagun, hor bitarteko lan bat egin dezagun. Beraz, hori lantzeko eta hori kudeatzeko zenbait ikerketa egiten ari dira, ikerketa mikroak, baina lehenengo aldiz, Lasarte nengo da ikerketa makro bat. Ahobizi eta belarri prest, azalduko duzu zerdan, ahobizi da euskerari eutxiko diona eta belarri prest da euskeraz hitz egiten duen horri, baimena baten dio, niri egidazu euskeraz, naiz eta nik akaso gaztelaniaz erantzungo dizudan. Luze hitz egin daiteke gai honi buruz, baina, nik ustez motxian laburtzeko euskararen maratoia izan daitekela, ez? Eta honak kontuan etorri gea euskararen 9. maratoia aurkeztea. Maratoia gutzako ez da zenbaki huts bat, Lasarte horiako euskalgintzaren ezaugarriak laburtzen dituen festa bat ere bada. Udalaren eta gainontzeko erakundeen artean josten den elkarlana da maratoia. Hizkuntza komunitatea zentroan jarrita, erdian jarrita, pentsakera politikoak periferian utzitako gauz bat da. Eta nahiko erraixa da esaten, baina geho gauzatzia zailagoa izaten da. Eta nik uste urte hauetan Lasarte horien hori lortu den gauza bat dela, eta hori balioan jartzeko moduko gauza dela. Zergatik egiten zaigu hain zaila, euskaraz normaltasunez erabiltzera, ideia hori etorri izan gure buruetara, ez? Eta horregatik, aurten euskararen 9. maratoiaren erronka berria. Esan deten bezala, euskaraz aritzeko, ibilbidean oztopo desberdinak aurkitzen ditugu, bat aurriritziak direla, beldurrak, konplexuak direla eta, baina, gu pentsatzen dugu kontziente izan behar dugula, egoera hau aldatzeko aukera baditugula eta gure esku dagoela aldaketa hau, ez? Eta aldaketa hau alduntze prozesu baten bidez egin daitekela eta gu gehala prozesu horren protagonistak. Eta kasu honetan, Jonek esan duen bezala, bai harrokeria erik gabe, baina bai harrotasunez, gure kasuan lelo den hau, hizkuntzaren armairutik ateratzea gonbidatuko ditugu gure herritarrak. Lehendabiziko maratoia izan zen, baietz 40 ordu euskeraz, gero pasa ginen bihotzetik plazara, hasi ginen leloetan ere poesia ginez, eta oraingo honetan erronka berezi bat dugu. Orubea ere inda eta zita dugu. Herritarrak prest dauzkagu, aurrak, gazteak, helduak, ahobizi, belarri prest, konpromisoa, baino gustoko konpromisoa hartzera goaz. 40 ordutik, 40 eguneta eta egunerokotasunera. Lasartek eman digun aukera euskeraz bizitzeko daoi, bai erronkei utxiko eula, bai 40 ordutan, bai 40 egunetan eta hortik hasita datorren guztiei.